ena egiteko baldintza da argazkiek pasadan mendeko aizitea edo? Bai, obligatuta. Bestela ez du balio. Karo, beki igual bigarren mendeko edo hirugarren mendeko izatea. Zein da musikan zuen gusto errudune? Zuria? Hirugarren sonata Beethoven. Larrutan. Ez uste moden lotza onartzeak bat bez, ez kantu gustatzen maiata niri berdin jata beste guztixe berdin jata normalian, orduen oroitzen alzara txikita? Nola geunden egun oso jolaste. Zen oroitzen ez. Vale, azokon dauen zeineri, zenioke inozbez premiorik emongo. Gatibu. Ba, peio reparaziz, jasari asko jaso ditu. Ekarri dute poltzean herri akordioa, ia norbaitek sinatzen dozeme, justo ez da inor bezoin. Bai, hemen tope dozune edo nori. Sari bat emon behar badotzezu, zeini eta ze kategoriatan. Janus Lesterreri desastrean kategorian, berak ulertuko du. Neri, adibidez, eta lotzatixena izan leke. Humila baina ez oso, osea. Pues ez dakit, Bullosuenako, así. Bullosuenak. Bullosuenak, bai, somos unos gigantes fiscalmente. Bullosuak. Bronkita bat bota eguteo, así pixar, así que... Bullosuak. Bai, pixar, así gigantes. Etor behar bazarie sartu beste atetik igual lobeto.